haber avisado que tenía invitación, coño. Zezena bezala, Zezena bezala jaulan sartuta hor. Hemen barruan? Akojo nauta. Tentsioan, beti. Normalian aurrian noten ezela. Peligro gutxio. Hemen estás en el ajo. A gustora.
se eterniza. Pasa, se eterniza.
Pelauneko lurretik ala. Ez? Zuluda, kasu horrearra. Ze, potente, Gladiadores. Joder, oso gorra, musikutu.
hace? Gero, bukaeran? Se probatzeko zeu zer, Zestiokin? Ez dira sartzen inoz, Ba, argixak kendu txuste zeitxo. Ba, ez da osaerik eta... Baina, sartzeko azpitiko sartu bia da, aldageletatik, hau bueno, hando. Tu pelota. Horra, Nen bat izu hortzetan. Jolasten. Eskapa bat. Bai, paretan onduan da. Paretan onduan pasau eta jotzen badu paretan, ez dakizu. Ateako da zu gana, paretetik, bai, como un disparo, atzeka, Lehen postera izatezen azkena. Azkenengo zeta, postera izan. Baina motze gisa da sortzira jarri dute. Zela zan, muerte súbita, tipo penaltis.
soy. Goldo Galdona bat horrein dagoaz, delirium tremen, zebiztera. Ui hartzunea. Eta gau zarrera, baina,